Zer da moda niretzat? Moda niretzat pasiño bat da. Lehenengo eta behin pasiñoa. Ze ia tendentziak eta jarraitzen ditudan? Hoize jarraitzen ditudana. Aldizkari guztiak erosten ditut eta goitik bere irakurtzen ditut danak. Gustaten jata, gaur egungo emakume izatea gustaten jata. 50 marka da gustaten jata bereziki, baina 50 marka da gaur egun eratute. Diseinatzaile asko gustaten jata, sombregatza da aukeratzea bat, bi. Beraz, Mad Meneko estilista, Jamie Bryan, eta orain diseinadora da bebai. Benetan, gomendagarria. Olako dendetan egiten dana da bezeroa eta datorrenean ondo begiratzen jako, zer geratu aliako ondo, egia esan zuek aldetu dozta zueia, ezaugarri bi ero aipatzea gatza da, oza, ez dago oroko. Lehen moda eta galdetu dozunen nik esan dut pasiño bat ala, egia esan txikitatik datorkit. Etxean ez dut esango ama ez da izan modista, ez izeko bez, baina bai modistila esaten dana. Ez hau egiten ziren jostera, auzoko leku batera, emakume danak juntaten zirien eta eurentzako arropa egiten zeuren. Nik badakit izeko kamak eta egiten sostien niri arropea ikastolara eta joateko eta beti gustau izan jata horreaz eta jolastea. Eta nagusitan niri bai geratu jata hori, beti gustau izan jata jolas hori, ia zer geratzen dan ondo zerekin, ze koloren ahaztu, ze forma, segun eta ze soineko, ze osagarrirekin gauza bat emoten dozu, bueno, ba, horren inguruan.